egunon, urtarrilaren 2 da, eta esan bezala, bigarren ez, gaurko efemeridea irakurriko dizuet, bale? Hauxe da, gaurko egunez, duela 30 urte. 1982ko urtarrilaren 2an Suetena sinatu zuten Jugoslaviako eta Kroaziako indar armatuek Nazio Batuen erakundeak bultzatuta. Serbiarrek lurraldearen zati bat oraindik kontrolpean bazuten ere, Tudman eta Milosevic Kroazia eta Jugoslaviako presidenteek Suetena onartu zuten Bosnia-Herzegovina elkarren artean banatzeko. 1983an berriro piztu zen gerra Kroazian Serbiarren eta Kroaziarren artean Estatu Batuen onarpenarekin. Kroaziak independentzia aldarrikatu zuenean, serbiarrak gehiengoa ziren lurraldeetan matxinadak hasi ziren gutxienez, 20.000 hildako utziko zituen gerra hasiz. Holaxeko kontuk duela 30 urte. Bihar arte.